Kaixo, Izeder Maio naiz, eta gaurko onkixin elkarrizketan kirolaz arituko gara, Oiane Fernandez Barrena aizkolariarekin batera. Berak kontatuko digu zenolako esfortzua izan den, fisikoa, baina batez ere psikologikoa, bere ibilbidean, hori eta gehiago, bere familiaz, bere, baserriaz, denetarik arituko gara, gaurko elkarrizketan. Kaixo, Jana. Kaixo. Ongietorri, onkixin. Zer moduz? Eskerrik asko, oso ondo. Bueno, hemen ongea palike, kesi amatasuna, kesi jendea. Eske, elkartzen geanian. Elkartzen geanian. Eta itzengo de horren inguruan. Ez baina gaur protagonista zuzea, eskertza izut pilo bat, egotea. Ez da, zerrak izan. Ze, karo, azkenean, jaurte batzu dia, ezagutzen gehala, eta nik ikusi dut zure evoluzio bat. Bai. Imaginatu, ikusten zaitut, como Jana txiki bat ezagutu Claro. nun, ez? Kaskaroitik ateatzen ola pixkat, eta batian, Bai. zertan bihurtu zean, ez? Profesionalki zer esanik, ez? 2025an izan da, esan genezake, zure urtea. Bai, urte amaiera hori izan zen, bizitza guztitza aldatu zait. Fisikamente ja, ni te cuento, porque azkenean kirolian zentratu naiz pila bat, baina gero mentalkire, bai, osea, gaur egun esango nuke, konfiantza handiak dakatela nire buruakin, eta beste Oiana bat naizela, bai. Esango nuke. Gaina nik uste dut oso garrantzitsua izan dela zuretzat, batez ere, konkisen esaten da bezala puntxori, ez? Bai. Eskuratzea behar zenurelako, agian ez da. Zer izan da zuretzat adibidez, hori Donostian irabazi zenuen urrezko Eske, oraindik, osea, pentsatu, unkitzen naizela pila bat. Osea, momentu hori igual etortzet burura, eta gaina, egun hortan, negura sokitzean etorri, ze ama gaixo zeon, eta, eguraldi oso txarra zeon, ebila izea dana, eta esan nena, ez etorri, porque ez dezu zer galduko, osea, hola esan nion, ez dezu zer galduko, eta, Inaxioen entra hori hortzeon, moldatuko naiz Inaxiokin, eta, claro, ez gazkenean, enun ezer espero. Eta sartu nintzen de rebote, osea, porque 5 ginean, ni Euskal Herriko txapelketan nintzen sartu, 7. agatu nintzen, 5. hori baja emantzun, 6. sartu zen, baja emantzune bai, orduan 7. ni nintzala, eta, gomiatu ziaten, eta jo nintzen. Baina, karo, nun ezer espero, eta hasi nintzen momentutik, ikusi nun, hori, oso gorputzaldi hononekala, karo, pentsatu, euraldia oso txarrare bai, euria, burutik pasaitzaiten, de todo. Eta zen nintzen erritmoakin, pin-pan, eta kontuatzeako, bukatun azkenengo enborra, eta esan, Oiana irabazi ez zula. Eta hartu nun entrenadoriai, le komia besos, negarrez, eta justo irabazi, eta gurasoi deitu nien. Eta esan zian amak, si estamos a 5 minutos de la plaza, o sea, claro, ni gurasok, nahi ez baino llamada, ni bezala tardona, y tanto que tardona saiatu zan, bukatu genunean, baina, aiatu zan, ez? Garrantzitsuna iristea da. Ama, irabaziet, Ego izan zan, karo, aiatu zian justo, kopa eman ziatenian. Ez zuten ikusi momenta, baina, eta beste hon, eta telebistan ikusuten, baina, karo, izan zan, como, negura sokitzean etorri, eta nola, zer bazeki egiten, como, el presentimiento, esaten bezala. Bai. Eta azaldu zian, da, justo. Bai. Ze, 5. aukera zinan, zinan. Juntzan, hori, entrenadoria, lagun batzuk, eta jazta. Expectativas 0, resultados 10. Oida, tal cual, bai. Zuk ustezu puntu hortan, edo momentu hori izan zala, ez dakit, klabe? Eske behar nu noize, porque neon ja, zozer iket honekin, o bestela utziko eta aizkora, porque hainbeste urte, ez zait gustatzen hainbeste urte, porque aizkora da, karrera oso luze bat. Ez ez inoiz ikasten, eta aizkolarianak badaki, entrenamenduro eta txapelketero beti zozer ikasten dezu, baina nila neon, puntu baten esaten nula, eske, hainbeste diru. Gero, entrenatzeko ordu beteko viajea inbardet. Dana ni bakarrik, babesleak, orain lortuete babesle potente bat, eta horri etxi behar diot, porque bestela kriston dirutza, eta esan eske mentalkien neon ondo, enintzan ja zoriontxu. Claro, eta esan eske behar dut, hau, bestela, igual nez kapaza kompetitzeko. Nila hasi nintzen, neburuai galdera egiten de, igual nez kapaza, igual nez kirolari ona, igual, matxakatzen pila bat. Orduan, eske behar nun. Eta bitzak esan zian, Oiana, hau da zure momentua, eta hortik aurrea, ja,
eske, jende asko esatit, zein dezu? Ba, eskizet ez zerrin, porque ni entrenamenduak igualakin ditut. Baina oaindik, hortik aurrera ja, mentalki, sinisten deburuakin, eta ja, jute naiz plazara, seguridade ezberdinak, seguridadeakin, porque lehen nintzen seguridadeekin atatzen. Eta gaur egun ja, digo, kapaza naiz, irabaziet behin, así que, hirugarren aldi bat, egongo da. Claro, ze garrantzitsua da, hori ez da batez ere, norberarekiko konfidantza izatea, zen ibadakit, hau hitz egin dugulako, eta lehen off the record ere komentatu dugulako, egontzala momentu bat, etzinala zure segurtasunik, eta zeunden disfrutatzen. Azkenen, osasun mentala, ez dakit hola deitu genezake edo, baina kasu honetan izan zen momentu oso kritikoa zuretzat, etzenekin zergatik, eta sartzea baita ere bukle batean, esan ez eskezaki zer egin, eta pasioa den zerbait bihurtzen da, esfortzu handiko zerbait, eta ez du konpentsatzen. Eta gero konparazioak, oso gaizkira matet, ze esango duten, pertsonen iritzia nire askoak betatzen dit, haina izo hilantzen ebai, baina momentu horretan neon oso momentu bajo baten, eta orduan beste iritziak ebai asko afektatzen ziaten, eta kirolarien artean ez, baina adituen artean, beti zeon, noizia baziko jozu honi, eta azkenian hori sortzizu burun, presio bat. Eta gaur egun ni ez dakat inolako presioik, jendea bai espero duen negane, lan txukun batit ja, baina ni pertsona naiz, eta igual ju nahi, eske galdu ezaket, eta hori normala da, ni esatet, badakit zer da nire baztea, baino galtzeare bai. Ni baina arte, beti galdu o galdu, beti zozer ikasten da, baino ni bain ezakat beldurrik galtzeko. Esan dezu, gauza oso garrantzitsu bat, jendia galdetzen zizula, baino, zer egin dezu, ze egonda ez, eta esan duzu, ezerrez, porque baitaren ikustet pixkat arriskutsua dela gaur egunetan den coach emozional oiek esan ez. Si quieres, puedes. Si la sigue, la consigue. Eta horrelako mezu, Mr. Wonderfulak, nik ez dakit mesede baino gehiago igual kontra egiten duten, ez? Zeba dirudi, mezu horri jarraituz, esatezu, vale, pues venga, el que sigue, la consigue. Eta igual ez dezu lortzen. Eta orduan, te fustigas, ez? Da pixkat auto... Ala ere, esango nuke, kasu honetan bai izan da horrela, porque el que la sigue la consigue, hala izan da, porque gila da, ni Euskal Herriko txapelketan enintzan pasa, udara etorri zan, eta exhibizio pilai esan nien ez ez. Hau izan dan arrebato, eta enau batea arro horretaz, porque hori ez daiten, eta exhibizio asko esan nien, eske ez zindet, o eskusa jartzen. Ta, udara hortan segitu nuen internatzen. Eskezet utziko. Oain arte, egon naiz pozik entrenatzen eta jarraituko, saiatuko naiz, buelta ematen. Eta azkenian etorri zan, Santo Tomaseko txapelketa. Imaginatu, entrenatu gabe aiatuko manintz txapelketa horretara. Ba, igual, o galdu, o igualen nintzen presentatuko. Orduan, jarraitu nuen entrenatzen, eta horri esker izan da. Zuri esker, ez? Bueno, pues el que la sigue la consigue zure kasuan, bai. Eta zer iritzu duzu adibidez, hori, ez, nola, coach emozional horiek esaten dizutena, venga, hau egin behar duzu, ez dakize, zuk uste hori zuen kasuan, kirolarien munduan, onurak ekar dezakela, edo nola ikusten duzu? A ber, nik beste kirolekin hitz egiten eta gehienak, juten dia psikologo edo coach, psikologo eta nire kasuan probatu nun batekin eta ez dit ezer honik ekarri. Da nire iritzia, geho norberak, jakingo du, baina nire kasuan, nire psikologoak izan dira lagunak, gertuko jendea. Juerga botatzea, eske esango dut ere bai, azkenean liberatzeare bai, baina eske nik osatzen dait pila bat, bakit profesionala diala, baina pertsona bat ez duana ezautzen, nik ez diot nire bizitza kontatu. Orduan, oso preston bartzea eta oso ziurren bartzea, pertsona profesional batea juteko. Eta nire kasua ez dagoela izan. Nire kasua izan da lagunik ingatu, hau, bakoitzak iritzez berdinak ematen ziaten, batzuk kiroleak zian, beste batzuk ez. Eta ez bakarrik kilolariak, nire azkat lagun pila bat, igual karrera oso zai batean nahi diala, ingenieritza, eta azkate konseju pila bat emateko. Orduan hori izan da nire... Bai, babeslekua esango nuke. Hombre, zu oso soziala den pertsona bazea, orduan horrek zure babeslekua hori izan da, ezta? Bai, oida. Eta familia. Bai. Ze, klaro, gubiok ezagutzen gara, baina gaiter ezagutzen dut zure familia. Bai. Zein da Monika? Monika da nea matxo, obena. Bai. Beti,
bai ni aita eta ama, baino ama da oso, ezautzen dezu, da dana positibo, beha oso bizitza zaila aukidu, eta danetzako nire referentea. Orduan, ane onda, osea, ez dit inoiz utzi, erortzen, beti hor da, pam, venga, oiana, aldeztula danakin, eta gaur egun, eske, es mi fan. Totalmente. Eske, hor dagoa, esibizioro, txapelketero, osea da, bai, eske, netzako, pues, pertsonekin importantena esango nuke. Claro, bai. hombre, azkenen, nik ulertzen dut zu horra izatea, eta ez etxi, claro, porque zuramak egiten ditu mila gauza, osea, mendi pasaka barko luke, porque Monika da pertsona bat, elkarrezketa. Eta, de hecho, euskeraz ikasten nahi da, osea, claro. Ojo. Eta niri gomendio oson bat eman zidan, lehen aipatu duguna, ez utzi inoiz poltsua beran, ze bata, porque dirua alditen dut, gehoztik, poltsua, beti goran. Hombre. Eskerrik asko, Monika. Claro, porque zu hor heredian bizizara, bai. ni zure etxean egon naiz, eta zuretzako baitare sostengu politia da, familiaz gain, zure abereak, zure animaliak, herria, ez da? Bai. Netzako, osea, gaur egunen ez ikusten, beste leku baten. Hiri baten zu ez. Osea, ni pensar. De hecho, pandemian egon nintzen konfinauta Gasteizen, ere amonaren etxean, aste bete. Buah. Eske ez. Horre esan, eske, hau ez da nelekua. Ni behar dut, eske azkenean txikitatiko ikusi duana, eta eske hori netzako bizitza da. Osea, etxea, bai, pues eso, goizean esnatu, aberei jana eman, bai, kanpoan mendian egon, bai, hoi netzako beharrezkoa. Ez da oikoa normalian, ez da, neska gazte bati horrelako... Bueno. Arreukiot gaina, aitakin hitz egiten aurrekoan, esan dira, si tu eres, venías más pija, jo, bai, eske, etapak dira. Eta azkenean baloratzeko dakazuna, pixkate karril txarretik junbartzea esateko, ostras, bide txarra da, venga. Eta enun pentsatzen nio laukatuko nunik, enun pentsatzen nunik pues, hiri baten bizitzen ez, baino karrera bat iten, eta ofizina batian, enun pentsatzen nola, baino gaur egun, hori, bizitzak buelta asko mate ditu. Ofizina baten no te veo, yo ya no. Yo tampoco gaina oso puntuala naiz. Hori landu bardete, bai. Baina naiz, bai, ofizina baten, eta ikusiet ez da laneria. Osea, ez da laneria, turismo bulegoan hon nintzanean. Gaina, Araban, pues, turismo gutxi dakau. Ari lautadan, bakite herri osanetan, turismo dakau. Baina neuma karrik. Oize, eta ni berdet, hori, hitz egin, eta tortzenaren jendia, digo, bueno, me lo voy a pillar media hora aquí. Mira, mendakau zea hau, eliztak, mendia. Baina ez da neria. Ni berdet, hori, jendeakin kontaktua eta saltzaile bezala. Hombre, iguatzen naiz, ezagutu ginenen lehendabiziko gauzetariko bat. Etorri ere deko festetaz egiten dugu ostrukekin olimpiadako, karrera, eta ni... Baina nola? Bai, izazen Kastilan, ez? Ostruka dia avestruzes. Avestruzes. Victor Rentzat, Karrera de avestruzes. Bai, oparitu zeaten, bi arrautz ostrukanak, baina, bueno, egun zan inkubadoran, eta azkenean etzian jaio, baina enean etxazan, hori ereako festetan, eske oso biala intzan bideo bat aspaldi, ostruken karrerak. Eta ostruak edia oso kabroiak, Benetan oso, ez dut izango hitza, baina oso gaiztuak dira. Baina kriston egurra matute. Eta ikusi nun bideoi, eta hain bardu hori ereako festetan, baina gaur egon zaila da, porque azkenean, bueno, pues, poco maltrato izango, bai, orduan, ez dut usateakoa niko, ideia hoi, orgatuko ideia batean. Claro, aipatu dugu leno, zure karrera profesionala izkorarekin, baina baita ere zaude pixkat, saltxan sartuta ze, Fermin Muguruzarekin, bere kontzertu erraldoi horretan, zu kide izan zinen, eta sekulako papera izan zenuen bertan. Bai. Eta gaina izan zen, momentu, eskeni, bueno, etxean beti entzun dugu Fermin Muguruza, eta ni jarraitzen nun, sare sozialetan, eta, bueno, esan zuen bira mundialain bartzula, eta, osea, lotxagabe, eske lotxagabe, idatzi nion, esan nion, aizkolari bat, behar baldin baizu, oie, hemen nago. Benetan? Karo, eske kortatu, eta esan nun, oie, eta gaina, karo, junintzan ebai, zinemaldia Black Beltza Ainoa pelikula ikusteare bai, orduan, izan zen, como, lotura asko, nekan, Ferminekin, baino, etzekin. Ganei etzian, ez hau zen, baino... Eta Instagrametik idatzen zenion? Idatzen nion. Baino, karo, hori izan zen, aurrekan hitzeiten behakin, hori izan zen oindala 4 urte. Osea, que, geho, bai, kontzertu izan zen aurreko urtean, eta idatzen nion, otxaian, otxaian, eta kontzertua zen ekainan. Eta idatzen nion da, oie, pues, bueno, horregatzen da proposamena. Eta hortik hilabete batea,
ba, santzian, oian, eta zure zenbakia pesako jaztu eta proposamen bat. Osa, irakurrizun, mezua. Bai. Atzutan gertatzen daula famatukin, jarraitzaile asko duten, eta... Ez, de hecho, jarraitu zen Instagramen, eta zen, badaki zein naizen. Eta hortik, ja, bai, lotu nuen, zen, idatziko jot. Bai, eta hola izan zen, bai. Eta, ze ona. Bai, besan zen, pentsatuko, eta ez dakitu indikan zein bardeun. Eta, bueno, proposatu zian, Anoetako primizia hori grabatzeko, eta ingenun jauregekin, jaurei da... aizkorak iten dituna urnietan, Jose Ramon, eta ingenun bideo sopolit bat, hori aizkorak probatzen, eta hor aurkeztu zuen Anoetako kontzertua. Eta horren arira, santzian, Jana, hau da nahi dezu, zeu zerri marko ego Anoetan, eta proposatu zian jende horren aurrian moztea, eta esan, bueno, pues aurrera. Eta izan zan... Jende asko zeon. Mundiala izan zan, 30.000 pertsonen aurrean moztea, baina eske increíble. Baina eta zinean, estenatokira, segurtasun batekin. Jo, eske baina... Zaterun, mirala. Baina eske, ia nahi zateatzen. Ze galdu nintzan, Anoetan. Eske... Palkoan neon gurasokin, eta santzean joneko, Jana, jetxo hartzaia. Inaxiokin, entrenadoriakin. Eta galdu ninan bidean. Ez dakizen batate, danak itxita, da jone. Eta Jana, jata bartzea, ja, etzan demoaik eman nerviosa jartzeko. Eta nik uste du izan tala klabea, Porque eske, kasi nahi zadiatzen. Abesti horretara. Ostras. Eta izan zen, ez dean emoik eman. Eta bai, izan zen oso polita gaina, neatan nintzen shorts eta trikini batekin. Bai, eta Martin Sakin, arropare bai, nino pentsatzen gaina zen ebila bat hemen, digo, titik biztan atatzen badin baina, baina, jendea, oso unkigarri izan zen, jendea nola animatzen zuen, ni moment bukatu nun, gaino, karo, ez da egon bor bat, ezakizu ze egon hor barruan. Adar bat, o igual, urduritasunakin naiz kapazan mozteko, eta abestia dauka, zezkan 2 minutu. Eta Fermiek esatzen, aldeu pixkat, luzatu, ez? Errespetua, ja, baina, ez zeate ongo, 2 minutu, errespetua. Baina, bukatu nun, haien aurretik, eta esan nu, izin behar dut. Junintzan Ferminena, hoitzon lotuta ez ezer, junintzan Ferminena, eta, azkenengo segundo horiek, ekin dantzan, eta teazan redondo. Osa, gozatu zen. Oso, bai, asko, pila bat. Osa, karo, azkenen, aizkorak eman dizkizun, bai, ate asko irekizkit. Ate asko ireki dizkizu. Bai. Eta eroso sentitzen zara? Bai. Eta... A ber, jakin barret, hori, porque badaude, proposamen asko, esatezula, hau pixkat morru aldetik aidea, ez? Aideate deitzen, baina, ni arrotasunak hartzen du, deia da, fizikamente bakin daizela pertsona bate, hori, exotikan ese sentido, porque aizkolaria, emakumea, baserritarra, eta gaina, emakumea arrazalizatua naizela, ni bakit, Konstiente zea. Konstiente naiz, baina arrotasunak hartzen dut. Ez dut hartzen, me se están aprovechando de mí, para nada, oso arronao, eta gaina, ume txikiei atiak irekitzen nahi naizki. Orduan, netzako da... Kasu, konstientezea igual baita ere, referente bezala bilakatzen ari zarela. Claro, eske ni referenteak ditut, egia kirolean ez, adibidez aurrekoan Maria Krustanekin hitz egiten, o Amaia Jacksonekin, haiek izan dian referenteak. Porque hemen Euskal Telebistan edo kirolean bai ondiala, emakume beltzak, adibidez Santa Sousa dela napar bat, Brasildik etorri zana, baina Euskal Telebistan eta, hola, bai, mundu honetan ez ditute referenteik euki. Hori, bi horiek, aktoreak dianak, baina kirolean ez ditute euki, eta ni badakit, hemendik futuro baten, ume txikik ongo diala, esan gutenak, egon da pertsona bat, ni bezalakoa, o, ez dakit, netzako hori oso importantea da. Hombre, karo. Bai, imaginatu, ez, egunkaria ireki, edo telebistan ikusi, eta hor zure dominarekin ez dakitzen, izan daiteke... Kristona, eta baita ere, zure gurasoentzat. Oso harro daudela, zutaz oso harro daude. Eta nik uste baita ere izan daitekela... Kristona. Zer esaten dizu Monikak? Ne ama, aurrekoan... A ber, naia... Esatizkit gauzak, baina oso itxila da. Oso euskalduna da. Eta behagidez, nahi ez dit esaten, Jana asko balio ez du, ez. Hoi esatu jendea, mi hija mañana tiene esto, mañana tiene otro. Arro. Bai. Baina neamak zantzia, Jana, asko posten naiz, ibilbide honetan lortzen naizan gauzengatik. Oso arro nago. Baina konstiente izan, nundizatu zen, eta hankak lurrean beti. Eta...
Nei eske ukitzea 10.000, 20.000, 6 eske neio igual zait. Ni naiz zu bezalakoa, edozein bezalakoa, eta ni hankak lurrean dazkat, eta hori erakutsi diate, eta hori da importantena, humildadea. Hombre, hori ere akatsi dizute baita, Claro, esan bai. duzu, bi referente topatu dituzu leno aktore moduan dala, baina zure ama ere nik uste oso referente Bai. potentea dala. Nik ezagutu zintudanean baita ere, esaten izun txiki-txikia zinala, Bai. hipotetikoki, oza, Bai, ala pixkatez, baina ikusten izun, hain, ez dakit nola esan, ez? Baina iritsi berria mundu Bai, telebisibo bai. honetara, oso, bueno, ez dakit, bai, humila, baina inusente baita ere, Bai. eta hori jarraitzen duzu izaten, ere ustez hori supergarrantzitsua Egia da. da, urduritasun aldetik ni oain adiezukin nago taberna bezala. Karo. Nia telebistari ez diot beldur hori, ez? Eta hori ikasiet urte hauen zehar, urte hauetan zehar. Baino, ni esango nuke igual pertsona, ez iguala, baino seguridade gehiokin oski, baino bestela... Eta seguridade hori eukita, hemendik aurrera, bakit bizitzak 1000 buelta ematen ditula, oiana, argita garbi, baina ostras, ikusita zure seguridade horrekin, eta zure, pues le escribo a Fermín mezu bat, nola ikusten duzu zure burua, nola gustatuko litzaizuke bideratzea, bai aizkoran eta bai orokorrian. Baizkoran, oso zaila da destakatzea, Euskal Herri mailan, bai. Euskal Herri mailan, pues bueno, dano dakiz bezerren aizkolaritza, baino nahi deu pixkat, bai aizkolari kirolariok, nahi deu pixkat aizkolan mundua zabaldu. Espainialden, eta bueno, ja albadin bada Europa internacional, pues, baita ere. Baino aizkorakin jarraitu nahi dut, hoi ziur dakat, ja aurkituen kirola, kirolez berdinak ikutu ditut, eta ez diate bete, hau bezala. Eta gero, nirea berekin, ni hori oso harri dakat, etxeko negozioakin jarraitu nahi dut, nahi diote ikutu ezberdinak egin, ez, pixkate renovar, ez, aitak asko indu, ez, baina, bueno, pixkate beste Belaunaldi bidetik hartu, berria, hoi da. Uste maldi mai, porque asko kostatzen ari zaigu ere bai hori, ez, déjame volar un poco. Eta gero, hori, gauza hau edateatzen maldin badia, ni eske asko gustatzen ezkit erronkak, así que... Ongietorriak. Bai. Bai, gusta baldin manao eta ikuste baldin bait posible etela eta bai, kapaza izango naizela, aurrera. Oiana, jarraitu horrela, eta azkenen beti nik esaten dut, ez? Ze politia den baita ere, eta ze garrantzitsua den zure inguruan inguratzeaz, energia ona, Bai. eta politia duen jendiaz, ez? Eta zurietako pertsona bazera nire bizitzan orduan eskertzizu pilo bat hemen egotia. Bai, hala da. Zuretzako ere. Eta ondo jundadilatana, olako energiarekin eta olako izarekin seguraski baietz. Así que zorionak lortu duzunagatik Eskerrik eta asko, lortuko duzunarengatik. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Oize, muxu bat.